Memoria kontatu jardunaldia baketik ekimenak antolatuta, helburua da belaunaldien arteko elkarrizketa eta memoria demokratikoari buruzko hausnarketa kritikoa sustatzea. Topaketak narratiban fokua jartzea proposatzen du, bizitakoa nola kontatzen dugun, zein ahots entzuten diren eta zeintzuk geratzen diren isilean horixe gakoetako bat. Topaketa gainera Aieteko jauregian egiten ari dira memoria leku batean agertoki simbolikoan bizikidetza eta herritarren parte hartzea indartu nahi dut Izurine Iglesias. Bai, egunon, eta hain justu ere, Aiete ez dute hausa zaukeratu, egunon Maider? Egunon, zemoz. Ondo, antolatu dituzu jardunaldiak, zergatik Aieten eta zergatik gaur, zergatik orain momentu honetan? Baketik Fundazioa dago orain Europear proiektu batean sartuta. Proiektua dago, lotuta gaude beste hainbat eragileekin, Frantziakoak, Portugalekoak, Errumaniakoak, eta danen artean egiten nahi gara Europear proiektu honen barruan memoriaren inguruko gogoeta bat. Orduan jakin izan ditugu nola egin bideratu diren beste transizio demokratiko batzuk, nola bideratu dan bertan memoria eraikuntza, eta pentsatzen genuen, aprobetxatuz ere haiek etorriko zirela, eta hemengo errealitateaz hitz egingo genuela, pentsatzen genuen leku honetan, edo memoria leku dan etxe honetan ez, leku paregarria zala hau egin ahal izateko. Simbolikoki oso garrantzitsua baita, leheno, giza eskubideen urraketekin lotutako eraikuntza hauek ere erabili ahal izatea. Da orduan, iruditu zitzaigun, Aieteko palazio hau izango zala benetan zoragarria memoriaren inguruan gogoeta egin ahal izateko europear lankide hauekin. Eta izlarien artean izango dugu Naiara Zamarreño, egunon? Egunon, kaixo. Etaren biktima gisarako lekuko zamango duzu, zertaz hitz egingo duzu zuk zehazki? Batez ere, lekukotza edo emateaz aparte, nola bizi dudan, nola elkar bizitza egiten dudan desberdin pentsatzen dutenekin, nola diskrepantzia importantia da eta modu natural batean jaso behar dugu, desberdin pentsatzea ez da ona, eta orduan zentzu horretan komunean ditugun geruzak topatu behar ditugu eta bakearen alde jokatu. Maider, hainbat izlari izango ditugu Naiaraz gain, zein da zertxo bait egitaragoa labur esan da? Goizean hasi egingo gara Andrea Gomezekin, berak idatzi du Kaia y Olvida liburua, eta bertan ere islatzen da nola egunerokotasunean, gatazka baten barruan, egunerokotasunean ere sortzen dien gatazka txiki hoien ez direla horren txikiak egunerokoak dielako, eta baita ere bakegiak diren emakume hoien egunerokotasunean bakea sortzen duten errealitate horren begira da egunerokoari, nola esateko memoria eraikitzeko. Gero izango ditugu ere izlari Alberto Muñagorri eta Ander Izagirre, bata idazlea bestea pertsona biktima, eta biek aidia narratiba bat sortzen ere, eta horretan landuko dugu nola sortzen den hori. Eta goizearen amaieran izango dugu Naiara Zamarreño eta Ainhoa Gomez, eta beraien bizitzako nola gurutzatzen dian beraien bizitzan elementu ezberdinak. Ez gara etiketa bakarra, denok ditugu bizitza konplexuak, eta orduan hitz egin ahal izango dugu nola kokatzen gean, segun eta nun gauden, segun eta zer gean momentu horretan, edo gure identitatearen, gure nortasunaren etiketa nagusiena zein dan momentu horretan. Eskerrik asko, eta Naiara azken galdera egingo dizu labur erantzuteko, etorkizunera begira, iraganari begiratuz, nola ikusten duzu gatazka hau, gazteak badakitze zer den hau? Egia da ez dakitela zer dena, eta hain zuzen ere horregatik egiten dira horrelako ekitaldiak, gazteek jakin dezaten, jaso dezaten informazio guztia, eta behaien kabuz ere autokritika zintzo bat izan dezaten, eta azkenean bakearen alde, eta berriz ere gerta ez dadin. Eskerrik asko bioi, eta ea ondo joaten den dena. Eskerrik asko. Eskerrik asko.